nik pixkat esplikatuko dizuet, automatizazio eta robotika eta mekatronikako zikloa, pixkat zertaz. Lehenbizi aurkeztu egin naiz, Inigo Palomo naiz, mintegi elektrikoko arduradune, orduan guain, esperientzia pixkat txaten galdera egiten nahi bali maizue, juntzea izti pixkanaka jartzen, edo gero bestela bukaeran, irikiko dugu galdera ronda, bale? Hasiko gea, automatizazio eta robotikako zikloa pixkat ez ezaguarri hauzken esplikatzen, bale? Horretarako hementxen nik laguntzaile batzuk bota ditut eta lagunduko diate bi ziklo hauek pixkat esplikatzen. Orduan, hasiko gea ikusten automatizazio eta robotikako ziklo honek ze helburuk dituen. Ziklo honetan orokorrean ikasten duguna, makina eta prozesu produktiboen automatizazioak bere fase guztietan burutzea da. Nola? Alde batetik diseinatzen eta muntaiak egiten hasten gara. Bestaletik, kontroleko elementu ezberdinen programazioa ezagutzen dugu. Horrela, bukaera batean egiten duguna, sistema guzti horren integrazioa eta bere martxa jartzea da, dagokion mantenimendarekin. Hortzen, orduan, zein da zikloaren helburue? Makina eta prozesu produktiboak automatizatzea. Orduan, automatizatzeko, etapa ezberdinek bete behar ditugu. Orduan, orokorren, hasten gea oinarrizko teknologi batzuk lantzen eta horiek ezagutzen, eta horiek pixkat landuta, hasten gea automatizazio batek dauzken fase ezberdinek ikasten. Eta orduan, arlo guztitan ikasgai ezberdinek hor parte hartzen. Orduan, hasten gea automatismo guzti horiek diseinatzetik, diseinatzen ditugun ondoren, gero muntaietara pasatuko gea, guzti horiek muntatu egiten ditugu, gero makina horretan edo prozesu horretan egongo dien elementu programagarri guztik programatu egingo ditugu, eta gero bukatzeko guzti horien martxan jartzen eta mantendu dago. Horren guazten ikustea pixkat, atal bakoitzen, zer da neketan, horren adibidez, oinarrizko teknologitan, abertzela. Industri mailan aurkitzen ditugun makina elektrikoek teknologia ezberdinak dituzte. Beraz, bukasiratik oinarrizko teknologia hauek guztiak ematen ditugu. Pneumatika, hidraulika, sensorika, elektrizitatea, elektroteknia, babes elementuak eta segurtasunak. Gero, hortik aurrera, oinarrizko teknologia guzti hauek emanda, prest gaude aurrera pausoak egiteko eta gure ikasketa prozesuarekin jarraitu alizteko. Orduan, ikusi dezuen bezala, oinarrizko teknologiek egi esan asko dara, automatizazio simple bat egiteko egi esan gauza asko jakin behar di, azkenen teknologia ezberdinek horre elkartu daitezkelako. Orduan, oinarrizko elektrizitatea ezagutzen da, makina elektrikon oinarrizko ezagutzak, pneumatika eta hidraulika ere bai, sensorika, regulazioa, orduan, oinarrizko teknologi guzti horien hastapenak edo oinarrie ikusi egiten da. Hauek ja behin badakizkigula, hasirik egoia, automatismoen diseinua egiten. Agartzeko tatzen egun eta. Bi automatismo mota egiten ditu, kableatuak eta programatuak. Kableatuak egiteko garaian, E-plan izeneko programatez baliatzen gara. E-plan programa honen bitartez, eskema elektrikoa egiten dugu eta armairu elektrikoa diseinatzen dugu. Eta ondoren, fiskoki kableatua egiten dugu. Programatuaren aldetik ezberdina da pixkat, automata bat sartzen dugu. Prozesua bera da eta E-plan bidez eskema elektriko egiten dugu, baina oraingo honetan automataren laguntzaz programan aldaketak egiteko aukera gehiago ematen digu eta erraztasuna. Hor, pixkat baju dago, igual ez da oso nentzun, baina hor Aitorrek esaten zion, orokorren bi motatako automatismo dareudela, automatismo kableatuak eta automatismo programagarriak. Guzti horiek orokorren, egiten dituna da, guzti horiek diseinatu eta armario elektrikon diseinuk egitea. Horretarako, kaz elektriko batez baliatzen gara, eta egun normalen, E-plan deitzen den kaz elektriko bat erabiltzen dugu. Dala, igual ezagun egok izan daitezken AutoCAD eta horrelako herramienta bezala, mekanikarako aproposak dien bezala, guk beste programa batzuk erabiltzen ditugu, mota hontako eskema elektrikok eta armario elektrikok diseinatzen. Behin orduan, armario guzti hauek diseinatuta dauzkeula, pasatzen gea orduan muntaiaren atalera. Diseinatu den guzti hori, gero montatzeko gai dielako gure ikasle.
Kaixo, ni Amaia naiz, robotikako ikaslea eta montai buruz hitz egin behar dizuet. Azkenean guk ikasi duguna izan da automatismoen montaia eta armairu elektrikoen kablatuak egiten. Hau burutzeko beste 10 gauza ikasi ditugu, zeintzuk diren araudiak, ze segurtasun bete behar diren, horrez gain ze elementu eta ze erraminta erabiltzen diren montaia hauek egiteko, eta ez bakarrik montaiak egiten, baizik eta hauek ulertzen, txukun egiten eta alik eta azkarren burutzen. Bueno, hoxe da, orduan. Montaiak egin ditugu, esan bezala, bi motatako danela, kableatuak eta programagarriak. Azkenen da, mota hontako armario elektrikok montatzea. Lehenengo diseinatu den guzti hori, gero errealidadean, guzti hori montatu eta kableatu egiten da. Vale. Urrungo pausoa, automatizazio egiteko urrungoa pausoa izango zen, programazio egitea. Guazen ikustea behar, Asierrek ze kontatzen digun programazioari buruz. Dakizun bezala, azken urteotan teknologia asko aurreratu da. Geroz eta gailu gehiago daude programagarriak direnak. Eta honekin gure bizitza asko errazten dute. Hala nola, ordenagailua, automata, bisio artifiziala duten edozein gailu, bariadore eta serboak, robota ditugulako gure baiten. Goi maila honetan, gailu horiek nola programatu eta horien arteko komunikazioa nola egin ikasiko duzue. Beraz, programatzea gustoko balin baduzue, goi maila hau ikastea animatzen zaituztet. Egi esan, ziklo deitzen da automatizazioa eta robotika. Automatizazio baten, helburu da dana makinak bakarrik lanitea, era automatiko baten lanitea, eta hori egiteko aurretik programatu behar izaten da. Programatzen dien elementu pilo bat dauzkegu gaur egun edozein aplikazioetan. Eta zikloan ez da automatizazio eta robotika egiten den, robota benetan da programatu daiteken gauzatariko bat. Benetan beste elementu asko ere programatzen ditugu. Robotak gain, automatak, ordenagailu, pantailatak, tilek, serbok, ikusmen artifiziala, elementu pilo bat dare eta teknologia aurrera dijo neinean, geroz da automatizazio maila handigoa da eta elementu gehiago ateratzen zizkigu. Hemen, orokorren ikasten duguna da, guzti hauen oinarriak, bai gaur egunen eta gero etorkizunen, etorriko dien elementuak pixkat, programatzeko abilezie edo gaitasuna behintzat hartzeko. Eta azkeneko atala, behin dana diseinatuta, montatuta eta programatuta daukula, tokatzen da martxan jartzea eta gero guzti horren mantenmendu egitea. Horrela behar. Automatismoa martxan jartzeko, makinetan eta prozesuetan parte hartzen duten elementuak banan-banan montatu eta programatu ondoren, denen elkartzea eta martxan jartzea burutu behar da. Horretarako, aldaketak eta doikuntzak beharrezkoak izaten dira. Automatismo bat martxan jarri ondoren, bere funtzionamendua ahalik eta hoberena izan dadin, egin beharreko mantenua zein den ikasten dugu. Hemen mantenu preventiboa eta korrektiboa ezberdintzen ditugu eta matxuren diagnosia nola egiten den ikasten dugu beharrezko prozedura eta segurtasun arauak errespetatuz. Hoxe. Automatismoa bukatzeko dana martxan jarri behar da eta gure ziklonek dauken ezaugarrietako bada egiten duen guztie dana reala dela. Ez dela simulazioak eta paperen gehitzen dien gauza, baizik eta benetan elementu realakin eta lan egiten duela orduan. Guzti horrek aukera handi ematen digu, azkenen martxan guzti hauek egiten ikastea eta mantenimendue egiten ikastea. Aurreko atalen esplikatu dizuen bezala, ikusten dezuen nola, badana eskolan oso metodologia aldetik oinarritzen dugu erronka edo proiektuetan. Orduan, guk benetan, metodologia horri jarraituz, proiektu ezberdinak egiten ditugu, ziklok irauten dituen bi urten zehar. Orduan, lehenengo mailan, bi proiektu, bi erronka egiten ditugu, lehenengo bat Gabonan inguru hortan izaten da eta 2 aste irauten ditu, bigarrenak 5 aste lehenengo kurtsoaren bukaeran. Proiektu ikusten duzuen nahiko potenteak nie.
proiektu hauetan ikasgai guzti hartzen dute parte, eguneroko klase eketen eta proiektuetara bideratzen dugu ordu guztik eta ikasgai guztik parte hartzen dute. Eta bigarrengo urtean, ikusten duzu, 12 asteko proiektu potente bat egiten dala. Vale? Orduan, a ber, guazen ikustea, ez esaten diguten gure ikasle. Ziklo hontako 2 urte hauetan zehar hainbat proiektu eten ditugu. Garai hauetan klase normalak eteten die, eta hola, ordu guzti horiek proiektu garatzeko erabiltzen ditugu. Noski, talde egiten dau lana. Hola, arlo teknikoa lantzeaz gain, zeharkako kompetentzik ebaita lan duten ditugu. Liderazgoa, kompetibitatea, partaidetza eta horrelako gauzak, bale? Proiektu hauetan ikasgai guztik hartzen dute parte. Eta kurtso guzti, ikasitako guztie hartzen da praktikan. Hola, ikasgai guztien arten dagoen lotura ebaita ikusteko aukera dugu. Proiektu oso praktikok izaten die beti normalen. Zeba, errealitaten emandako arazoren bati aurre egiteko automatismo bat garatzea izaten da helburua. Lehenengo mailan bi proiektu nagusitei, bat motza eta beste luzea. Eta motza itea gabonan ondoren, eta 2 asteko iraupena auke. Eta luzea aldiz martxo bukaeran hasi eta maiatza bukaerarainoko epea auke. Eta azkenen epe luze honen arrazoia da urten emandan guztie modu praktiko baten bertan sartzean proiektu bat dalako. Bigarren mailako proiektua, Gabonetatik martxora arte irauten duen proiektu luze bat da. Taldeka banatzen gaituzten, eta talde bakoitzaren proiektua desberdina da beste taldeen. Aurreko 2 urteetan ikasitako guztia aplikatzeaz gain, gauz berriak daude proiektu bakoitzean, eta gauz berri hauek ikasi eta erabiltzeko, ikerketa lanak ere egin beharko dira. Bueno, guzti hau da gero, ze nolako lan irterak dauzkeun. Bueno, komentatu duen bezala, automatizazio batek fase ezberdine dauzke, esan duguna, lehenengo diseinue, gero muntaia, gero programazioa eta bukatzeko martxan jarri eta mantenu. Orduan, lan irterak esparru guzti horietan aurki ditazkegu. Orduan, adibidez, bulego teknikotan diseinuak eta programazioak egiteko aukera handie izaten dugu. Beste aukeratako bat, armario elektrikok montatzea, edo produkzioko montai lanetan aritzea, edo bukatzeko azkeneko fasetan ikusi ditugun mantenu elektrikoa eta martxan jartzek izan daitezke. Gure ikasle. Kaixo, ni Asier Palacios naiz. Goier eskola automatizazio eta robotika ikasi nuen, eta orain GH-ko I+D-ko departamendurako lana egiten dut, Etxego Bankoen automatizazio lanetan. Mikel naiz eta Orkli kooperatiban lan egiten dut linea automatiko bateko koordinatzaile bezala. Gaur egun gureak enpresan ari naiz lanean, industrial sailean eta komertzial lanetan ari naiz, hau da, komertzial departamentuan. Gitarren lan egiten dut eta autobusen sistema elektrikoa montatzen dut. Kaixo, nik naiz eta jaso egiten lana eta bertan armairu elektrikok eta grua instalazio elektriko egiten dut. Kaixo, Ander naiz, Gizarri Mobility egiten den lana, orain abiltzen hau, Frantzian, Europa mailan autobus gehien salto diran tokian. Bueno, ikusten duzuen bezala, irterak mota ezberdinetako izan daitezke eta pixkat pertsona bakoitzeri, ikasle bakoitzeri egokitzen zaion motako edo estiloko lanak egiteko aukera eskaintzen da. Automatizazioko ziklonekin, automatizazio eta robotikako ziklonekin bukatu eta goazen ikustea, iritzen bazaizue, mekatronikako ziklonek pixkat zenolako ezaugarri dituen. Orduan, horretarako jarraituko du pixkat, horretik jarraitu du pixkat idoi berdine eta hasteko hasiko ikusten mekatronikako ziklo honen helburuk zein diren. Gu Orkliko langilea eta gukindako goi mailako zikloa mekatronika industriala izan da.
ziklo arlo mekaniko, elektriko eta elektroniko lantzen die, eta hori landuta gure helburu nagusia da makinak moztau, martxan jarri eta ean mantenimendue aurrera ematea, bai alde seguridade aldetik, alde ingurumenekiko aldetik eta produzio alde bidauta. Bueno, ordu. Zein da mekatronikako zikloaren helburue? Bueno, azkenen enpresatan dauden industria ekipo edo instalazio guztien mantenimendue, guztien muntaia eta mantenimendue egitea. Ordu, makinak prozesu produktibotan beti lanerako prest eduki behar ditugu, eta horretarako segurtasun, ingurumen eta produktibideko baldintza guztiek ziurtatu beharra dauzkegu. Gauza da, guzti hori egiteko zer da ikasi beharrekoa? Hemen komentatu beharra dauke, izenak nahiko esanguratxo da, mekatronika, badauke zati mekaniko bat eta badauke zati elektroniko bat. Orduan, bai mekanika aldetik eta bai elektronika aldetik jotzen duen ziklo bada. Guk hemen komentatzen duguna, da pixkat ziklo nahiko generalista dela. Ezagutza generikoa hartzen die, horrekin esan nahi duna da, ez gehala ezertan espezialistak eta danetatik dakigu pixka. Oda, portero mareadoraren figura hori, danetatik pixka badak. Orduan horregatik esaten dugu, orotan jakiton, baino ez espezialistak. Orduan, lantzen ditugun teknologia ezberdinen artean, badaukegu alde mekanikotik jotzen dutenak eta alde elektronikotik. Alde elektronikotik, ez dugu berrirore aipatuko, zeda pixkat automatizazio eta robotikako ziklon lantzen danaren antzeko zerbait. Lantzen die elektrizitatea, oinarriko makina elektriko, pneumatika, hidraulika, argi dauna da, ez dute sakontzen, mekatronikako ikaslek, ez dute automatizazio eta robotikako ikaslek bezain beste sakontzen arlo horretan, ziklo, denbora erdia dedikatzen dioten elektronikari, baino beste erdie mekanikari. Horregatik esaten du pixkat, bizio generalista hori, orduan danetatik dakitela, espezialistak izan gabe. Orduan, zer lantzen da gutxi gora bera arlo elektronikon ikusi dugu, goazen ikustea pixkat, mekanika arlon, zer dan lantzen dana. Emarrek esan duen bezala, ematen die elektrikoki, elektronikoki eta mekanikoki gai lantzen die, eta mekanikoki ikasten die tornu, presak eta soldatzeko makinak erabiltzen ikasten die, eta gero jarraituz planok interpretatzen da ikasten da, irudi grafikok eta diseinatzen, eta hortako herramienta informatibo erabiltzen ikasten die. Orduan, sartzen gabe bizkate mekanika arlon, lehenengo ikasten den gauzatako bat, adierazpen grafikoa da. Marrazketa, eta horretarako beti, erraminta informatikokin baliatu. Orduan, erraminta informatiko ezberdinek lantzen dituzte, eta ez tegia da batez ere SolidWorks programa erabiltzen duten. Botautako marrazkik egiteko. Ondoren, beste fabrikazio prozesuk lantzen ditugu. Fabrikazio prozesu izango dien, bertaneako txiko izan, zizaiak eta prensak eta nola biltzen dien, baita ere soldatzeko makina ezberdinek, soldatzeko makina horiek nola regulau eta nola belibarra daren, soldadura honak nola egiten dien, eta ero baita ere mekanizadoa, basikoa kutsiko izue, fresa da tornuka biltzen, pieza simple nola egiten dien, da ze prozesu da no egitekoa. Komentatu bezala, azkenen, alde mekaniko horretan, fabrikazio prozesu guzti dabek eta makina ezberdinekin lanen ikasi barra daukego, torno, fresa, soldadurak egiten, orduan ikusten dezue, perfil generalista hori, nola juten gehan pixkanaka lortzen, mota ezberdinetako makina askotan lan egiten ikasten. Beste atal bat izan daiteke makina elementuna. Makina elementuk, gai neustez interesanteagoa da, zatea lehenengo urtean ez da bastante teorikoa izan, tailerra pixka zapaltzen da, eta bigarren urtean batez tailerren ibiltzen zate. Teorikoki arandela tipok, rodamentu tipok, engranaje tipok ematen die, eta ero baita ere akuste izue, makina, ezautzen dituzu makinak, desmontatzen dituzu, da, aber nola funtzionatzen, errutio, zer dauken ausita, baitatzen diozu, olako gozak izango ziren.
Azkenen, makina bat osatzen duten elementuk ezautu behar die, horiek aukeratu, aldatu, mantendu, egin ahal izateko. Bueno, eta gero komentatu duguna, elektronika automatizazio aldetik, pixkat automatizazio eta robotikan ziklon ikusi dugunaren antzeko zerbait. Egi esan gauza igual-igualak, baino sakontasun maila txikiago baten. Ikusten die mekatronikako ziklo honetan. Hemen berdin ere, proiektuetan oinarritzen geha, eta prozedura berdinekin, bi proiektu egiten ditugu lehenengo mailan, eta beste proiektu potolo bat, bigarrengo mailan ere. Orduan ikusten duzu, pixkat metodologia aldetik, enfokea, igual-iguala dela, bai automatizazio eta bai mekatronikako kurtso honetan. Kurtso honetan bi proiektu egiten dira. Lehen proiektua kurtso erdialdean egiten da, eta motzagoa da. Kurtso bukaeran egiten den proiektu horrekin pixka bat kontaktuan jartzeko eta ezagutzeko ze dinamika duen, eta nola egingo dugun lan. Eta gero teoria guztia eman da kurtso bukaeran erronka luztea egiten da. Eta hemen ikusten dugu zer den edo zertarako balio duen kurtso osoan zehar emandako teoria hori errealitatean. Zikena horkliko egitazko makina martxan jartzea izan zen. Proiektu interesantea zen, zaila izan zen, bastante libre bili ginela, irakasleek launtzen ziguen, baina batez guri uzten ziguen arazok eta konpontzen, dana gure kabuzin barra gano dugun da denet izan proiektu, batez programazio izan zen, baina zati pneumatikoa, elektrikoa ingenioan, eta makinare hobetu ingenuen mekaniko. Bueno, lan irterari dagokionez, guazen Ni Mikel Alonso naiz, Goierri Eskolan Mekatronika Industrialeko goi mailako ziklo osatu nun, eta orain Ulma Pakatxinen abil multai mekaniko zein elektrikoak egina. Kaixo, ni Janiberzak naiz, aurreko urten 2019 urten bukalditun mekatronikako goi mailako ikasketak. Eta, kafetari deitu zaten, praktikak ikeko. Praktikak eta gero, nola egiten bediatzeko gogokin egola, bializiaten lehenengo 2 hilabete Euskal Herri zuten gabe probaz baten tren mantenimenduen nolakoa dan ikastea, pixka familiarizatzeko mundu horrekin, eta gero bializiaten Budapestea, 9 hilabete, bertan lanitia, bertako tranbian mantenimentue eta garantiera baten. Iepa Igor Rosti naiz, lehen urten Goierri Eskolan Mekatronika Industrialeko goi mailako zikloa bukatu nun, eta goi bukatuta bela hasi nintzen hemen amezketako aralar papelean lanen, mantenimentu elektroniko. Iñaki Garbenia naiz, Adritarra, Goierri Eskolako ikasle ohia. Aurreko urtean bukatu nun goi mailako mekatronika industrialeko modulua, eta urte DGH lanen nahi naiz, eta enpresatako gruatuko ezberdinen mantenimendua ematen dugu. Ni Xavier Mikelarena naiz, 2018 eta 2019 ikasturten amaitu nituen goi maila mekatronikako ikasketak, eta hauain ezarri enpresan aurkitzen naiz elektromekaniko mantenimentuko lanak egiten. Orokorren, lan irtera baita oso zabala, batez ere mantenimendu, martxan jartze eta mantenimenduko lanetan. Lan irterak egizan, bai mekatronikako ziklon, bai automatizazio ziklon, hemen inguruko enpresa industrial guztita izan daiteke. Hor dagokezu zerrenda luze bat, gure ikasle bukatu eta bertan lanen ari dienak. Baina, aukera bakarra ez da zikloa bukatu eta lanen hastea, aukeratako bada, baina, badakizuen bezala, lanbide heziketa ikasita gero, ingenieritza egiteko aukera badago. Jakin ere, badauzkeula azkeneko urtetan,
ikasle gutxi batzuk, ingenieritza eginda gero ere, lanbide heziketako ziklo bat egitea animatzen dina, batez ere ikuspegi praktiko hori lantzeko. Eta beste aukeratako bada, goi mailako ziklo bat eginda gero bigarrengo bat egitea, aurreko hori pixkat osatu eta komplementatzeko. Horrek guazen ikusten pixkat gure ikasleek ze komentatzen duten aukera hauen arabera. Kaixo, ni Aitor naiz eta Goierri eskolan goi mailako mekatronika zikloa ikasi nuen. Ziklo hau bukatu ondoren, gaiakin sakontzeko gogoz gehatu nintzen eta ingenieritza elektronikoakin hasi nintzen. Eta gaur egun, bigarren kurtsoan nabil, gradu honetan. Eta esan beharra daukat, erabaki nahiko ona izan zala, goimeatik ingenieritza batea jutea, ze goimea hasi nintzenen, enekin seguru zertan nahi gehien gustatzen ditena, baino nola mekatronikako ziklon ikustean bai mekanika, bai elektronika eta bai informatika saiak, nola hiru gaiain irikidian kontatu nintzen zeintzan nire pasioa edo. Ingenieritza elektronikoa ikasi nun eta azkeneko urteen enpresan gradu amaierako lan egitean ikusi nun frogapen eta teoria asko, baina oinarrizko ezagutza gutxi. Robotika eta automatizazioko goi mailako zikloa egitea erabaki nun eta nire espektatibak guztiz bete ditula esango nuke. Zikloa oso praktikoa da, oinarrizko zaintza tekniko pila bat ikasten die eta gero duala egiteko aukera asken diate, bukatzen nahi naiz. Orduan, guztiz gomendatzen dut ziklo hau, eta iruditzen zait oso komplementagarria dela aurretik nekin nuen ingenieritzakiko. Unibertsitateko eta goi mailako ikasketak burutu ondoren, esan dezaket nire kasuan behintzat, unibertsitateak eskainitako kontzeptu teoriko askori goi mailaren bitartez forma eman alde izan dio dela, praktikotasun maila bat eman alde izan dio dela, eta gero goi mailan eskuratu dudan kontzeptu askorekin gertutasun handiago bat aurkitu dut industriarekiko, eta industriarako saltoa errazago egin zait. Lehendabezi mekatronika ikasi nuen. Bertan, automatizazioak zituen aukera ikusita, erabaki nuen bigarren ziklo bat ikastea, automatizazio eta robotika. Eta bigarren zikloa bukatu nuenetik, da munduan nabil puesta en marcha teknikari bezala. Biziklotan ikasitakoa, balio izan dit nire lanpostuak dituen behar teknikoak asetzeko. Orduan ikusten dezuen bezala, ziklo bat ikasita gero, aukera ezberdina badauzkoela, lan mundura bideratzea edo ikasten jarraitzen, ordaren aukera ezberdinekin. Eta bukatzeko, hementxe daukeu, gure ikasleek, mekatronikako ikasle, guain dela urte pare bat egin ziguten bideo polit bat, orduan bukatzeko hausia jarriko izuet. Bi urte pasaitzeu eta nik uste espero nuna baino gehiago ikasi dugu, gauza askotan behintzat nik uste nuna baino bastante gehiago avantzatu dugu, gauza batzutan asko ikasi dugu eta gaina praktikan jartzeko aukera eduki dugu. Bigarren urte honetan gauza gehiena praktikoak izan dira eta horrek asko laguntzeu ikasteko. Nik uste akonsejatzeko moduko kursoa dela. Nik asko ikasi dut, arlo askotan, lehenik eta behin mekanikan, elektrizidaden, programazion, ez errez nekila etorri nintzen eta basen batekin aterako naiz eta horrez aparte
enpresa arloan ere gauza batzuk ikasi ditugu, nola nomina batzuk, aurrekontu egiten, eta esperientzia aberasgarria izan da. Proiektun normalan bezala faio egiten die, eta ez beharrak egiten die, eta hori kudeatzen jakin barra daukegu, eta talde lanetan da asko ikasten da. Eta honekin, di pixka nire atala bukatu dut. Hortzen uzten dizuet, edozein zalantza balin baukezue aurrerago eta nekin harremanetan jarri nahi balin badezue, nire helbide elektronikoa, e-mail eta bai telefono zenbaki. Orduan, eskerrik asko danak, etorri eta gure eskintza ezagutzeagatik.